Nire semea baitzera etorri naiz. Andere, ezin ditugu merikon hartu. Patrizio dauka izena. Lagundu, baitzen ari naute. Eutsi, Patrizio, eutsi! Zenbat eskaintzen duzu? Andere maitia, baliozko gauzak soilikon hartzen ditugu. Zer iradokitzen duzu? Zela esan, pinguinoak ez ditugu lan hartzen. Baina hau ez da pinguino bat. Ta ze hostia da orduan. Txistu bat. Mesedez, Emaiok, Patrizio, emaiok! Egoak ebaki banizkio, neria izan... Txistu baten moduan, ergela. zoragarria. Ordun, zenbait emango didazu albokaren truke? Txistu bat etzen? Patrizio, emaiok berriro. Ikaragarria. Ordun, zenbait eskaintzen duzu. 11 euro. Nola uzartzen zara? Ez, zer derit. Nire semea erostea proposatu didazu. Baina, ze Lotxagabea lakoa, nire seme maitia inoiz salduko nuke. Apaleti, bizo malasku dirutan orantzan nahiago dezu.